Egunon eta ongietorri guztiok. Abenduko bigarren igande honetan, Mesiasen etorrera iragarri zuen Itunzarreko profeta handiak Isaiasek. Herriak salbatzera datorren jaunari begiratzera gonbidatzen gaitu. Gure bihotzaren alaitasunean, bere ahots aintzatsua entzunaraziko digu jaunak. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko Aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedi zurekin. Zenide maiteok, bigarren argia pizten dugu abenduko bidean, jauna hurbilago dugularen seinale.
egin dezagun otoitz. Jainko algustidun eta errukitsua, lurronetako gauzen ardura ez dezagula eragozpen izan zeure semeari bidera gogotsu irtetzeko. Eta eraman gaitzazu jainkozko jakinduriaren irakazpenez, zeure semearekin bat egitera. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Lectura del libro de Isaías. En aquel día brotará un renuevo del tronco de Jesé, y de su raíz florecerá un vástago. Sobre él se posará el Espíritu del Señor, Espíritu de sabiduría y entendimiento, Espíritu de consejo y fortaleza, Espíritu de ciencia y temor del Señor. Lo inspirará el temor del Señor. No juzgará por apariencias, ni sentenciará de oídas. Juzgará a los pobres con justicia. Sentenciará con rectitud a los sencillos de la tierra, pero golpeará al violento con la vara de su boca, y con el soplo de sus labios hará morir al malvado. La justicia será ceñidor de su cintura, y la lealtad cinturón de sus caderas. Habitará el lobo con el cordero, el leopardo se tumbará con el cabrito, el ternero y el león pacerán juntos. Un muchacho será su pastor, la vaca pastará con el oso, sus crías se tumbarán juntas, el león como el buey comerá paja. El niño de pecho retoza junto al escondrijo de la serpiente, y el recién destentado extiende la mano hacia la madriguera del aspiz. Nadie causará daño ni estrago por todo mi monte santo, porque está lleno el país del conocimiento del Señor, como las aguas colman el mar. Aquel día la raíz de Jesé será elevada, como enseña de los pueblos. Se volverá hacia ella las naciones y será gloriosa su morada. Palabra de Dios. Yeah.
San Paulo apostoluak erromatarrei egindako kutunetik. Zenideok, liburu santuetan idatzia dagoen guztia gure ikasbiderako idatzi zuten. Geure pazientziaz eta liburu santuek ematen diguten adoreaz itxaropen izan dezagun. Pazientziaren eta adorearen iturri den Jainkoa eman diezaiola elkarrekin iritsi bereko izatea, kristauei dagokion bezala, bihotz batez eta ahoz batez gora dezazuen Jainkoa, Jesukristo gure Jaunaren aita. Horrela bada, egiozue elkarri harrera ona, Kristok zuei harrera ona egin dizuen bezala, Jainkoaren aintzarako. Hau diezue, Jesukristo juduen zerbitzari egin zen, arbasoei egindako agintzariak betetzen dituen Jainkoaren leialtasuna egiatazteko eta gentilen zerbitzari ere egin zen. Honela baitio liburu santuak. Goretziko zaitut nazioen artean, Jauna, kantuz ospatuko dut zure izena. Jaunak esana. Jauna zurekin eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Por aquellos días, Juan el Bautista se presentó en el desierto de Judea predicando: «Convertíos, porque está cerca el reino de los cielos». Este es el que anunció el profeta Isaías diciendo: voz del que grita en el desierto, preparad el camino del Señor, allanad sus senderos. Juan llevaba un vestido de piel de camello con una correa de cuero en la cintura y se alimentaba de saltamontes y miel silvestre. Y acudía a él toda la gente de Jerusalén, de Judea y de toda la comarca del Jordán. Confesaban sus pecados y él los bautizaba en el Jordán. Al ver que muchos fariseos y saduceos venían a que los bautizara, les dijo: «Raza de víboras, ¿quién os ha enseñado a escapar del castigo inminente? Dad el fruto que pide la conversión. Y no os hagáis ilusiones pensando: tenemos por padre a Abraham, pues os digo que Dios es capaz de sacar a hijos de Abraham de estas piedras. Ya toca el hacha la raíz de los árboles, y todo árbol que no dé buen fruto será talado y echado al fuego. Yo os bautizo con agua para que os convertáis, pero el que viene detrás de mí es más fuerte que yo, y no merezco ni atarle las sandalias. Él os bautizará con Espíritu Santo y fuego. Él tiene el bieldo en la mano, aventará su parva, reunirá su trigo en el granero y quemará la paja en una hoguera que no se apaga». Jauna que sana. Abendualdiko bigarrengo igandean aurkitzen gera hemen parrokian, eta gaur Mateok
San Juan, batailatzailea aurkezten digu. Bere bizia, bere mezua eta bere misioa aurkezten dizkigu. 3 gauzoiek, bizia, mezua eta misioa. Bizia zein da bihotz apal bat, bizitza apal bat barkau. Basamortuan bizi izan zan eta Jaungoikoaren bizia adierazten zuen. Mezua, hauxe zan, bihotz berritzearen mezua. Misioa, jaunari bidea prestatzea. Errukitu dadin bere pekatuengatik eta zuzendu injustizi osoak. Eta batez ere, mezu hau adierazten die saduzearrei eta area etortzen zien jende batzui. Ez da nahi, baina batzuk bazeuden bataiatzea etortzen zienak pentsatzen, nik ja Jaungoikoaren herriko kide naiz eta ja danak eginda daukat. Eta gure Jaungoikoak, gure San Juan bataiatzaileak gaur hoxe esaten digu. Zerbait gehiago ere egin behar dugula. Bihotz berritzea. Eta bihotz berritze hori ez da nire bataio egunean egin eta listo. Baizik eta eguneroko bizitzan egin behar dugun zerbait dugu. Zergatik, guregatik espero dutelako edo guregatik espero dalako bihotz berritze horren fruitu ugariak eman ditzagula. Eta hoxe da, geure kristauon bizia. Bihotz berritzea eta bihotz berritze horren ondorioz fruitu ugari ematea. Benedikto 16 esaten zuen gaur da, geure etorkizuna erabakitzen dugun momentua. Geure egintza konkretuekin erabakitzen da geure bizia. Kristoren bizia eta Kristoren ekintzak dira guretzako neurtzeko kriterio bakarra. Jaungoikoak guregana bidali duelako. Hoxe da, bera da gure kriterio bakarra, bera da gure bizia, bera da geure bidea eta bera da geure maitasuna. Horretxera bidaltzen gaitu gure eukaristionek eta horretxera bidaltzen gaitu edo gonbidatzen gaitu abendualdiko 2. igande honek. Hoy se nos presenta la vida de San Juan Bautista, su vida y su misión, que su misión no es otra que predicar el Evangelio que iba a venir detrás de él y pedir la conversión de los corazones, de aquellos que recibían el bautismo solo pensando que con ello ya habíamos hecho todo. Ya me he bautizado, San Juan ya me ha bautizado y ya no tengo nada que hacer. Puedo hacer cualquier crueldad en la vida, puedo hacer muchas injusticias, que ya estoy salvado. San Juan nos dice que eso no es así, que sí hace falta el bautismo, pero que sí se necesita una conversión del corazón diaria, porque esa conversión da los frutos que necesitamos. No solo plantar un árbol ya crece, hay que cuidarlo, hay que regarlo, hay que podarlo para que pueda dar fruto. Nosotros también debemos de ser regados, podados, cuidados, para que nuestra vida dé fruto. Hoy celebramos este mensaje del Señor que nos quiere poner en nuestro corazón esa esperanza de que todavía hay tiempo. Todavía tenemos tiempo de encauzar y de dirigir nuestra vida por el amor de Dios, que es lo único que vale, que es lo único que salva.
kideok, poza handiz bizi izan dezue zeuen familian haurtxo baten jaiotza. Poza handiz, zatozte orain elizara, jangoiko hori eskerrak ematera, eta bataioaren bidez, oparitzen zaigun betiereko bizi berria ospatzera. Hemen bildu garan guztiek posten garan momentu honetaz. Jesusengan bataiatuak direnak gehiltzen direlako. Beraz, zein izen aukeratu dezuez zeuen aurrarentzat. Zer eskatzen diozue jangoikoaren elizari Lierrentzat. Bataioa eskatzen dezue Lierrentzat. Fedean hasi beharko dezue aginduari jarraituz, jainkoa eta lagun urkoa maita dezan, Jesus jaunak erakutsi digun bezala. Eta zuek aita ama bitxiok, gurazuei lagundu beharko diozue eginkizun hori betetzen. Nahi alduzue? Bai. Elizak poza handiz egiten dizue ongi etorria. Jainko alguztidun beti erekoa. Zeure semea mundura bidali duzu gizakiaren espiritu den Satanasen mendetik gu askatzeko. Eta gizakia ilunpetik aterata zeure reinuaren argi miresgarrian zartu arazteko. Apalki eskatzen dizugu, aur, jatorrizko pekatutik askatuta zeure intzaren etxe egin dezazula. Eta bizi dadila honengan Espiritu Santua, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Kristoren salbatzailearen indarrak bete zaitzala bere indarrez, hori adierazteko igurtzen zaitut salbamen olioz. Kristo gure jaunarengan, errege bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. Aita amak eta aita ama bitxiok, onera ekarri dezue Lier bataia horren bidez, jangoikoaren amaitasunagandik bizi berria izango du, urez eta Espiritu Santuaz. Leial zaitezte hau fedearen bidetan azitzen, jainkozko bizi hori pekatuz kutsutik garbi egon dadin, eta egunetik egunera haundituaz joan. Beraz, eginkizun horien hoiek zuen gaina hartu nahi balin badituzue, fedeak erabiltzen zaituztetela, zeuen bataia zoroiturik uko egia duzue bekatuari, eta Aitor goraki Jesu Kristoren ganako sinistea, Aitor Elizaren sinistea, siniste hortan bataiatua bai dira aur guztia. Uko egiten aldiozue Satanasi, eta haren egite guztiei, eta haren agindukeri guztiei, sinisten alduzue jainko aita alguztidun zerulurren egilea, sinisten alduzuaren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, ama Virginia gandi jaio, nekatu eta obiratua, piztu eta aitaren eskuinaldean eseririk dagoena. Sinisten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, inen piztuera eta betiko bizia. Hauxe da geure fedea, hauxe Elizaren sinistea, guk goraki eitortzen deguna, Jesu Kristo gure jaunarengan. Beraz, nahi dezue, Lier bataiatzea elkarrekin goratu aitortu degun Elizaren fedean. Nik bataiatzen zaitut, aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean.
Jainko algustiduna, Jesukristo gure jaunaren aitak pekatutik atera zaitu eta urez eta Espiritu Santuaz bizi berritu. Berak igurtzitzen zaitu salbameneko krismaz. Kristoren herrian zarturik, arekin batean apaiz, profeta eta errege izan zaitezten, beti ereko biziraino. Aitama eta aitama bitxioi, zuek dagokizue argia uzaitzea. Zeuen aurrak Kristok argiturik, beti argiaren seme bezala ibili dadila. Eta sinistean iraunez, jauna datorrenean, haren bidea atera daitezen santu guztiekin zeruko etxeraino. Arrezazue, Kristoren argia. Eman aitatxo. Eta zenide maiteok, zutiturik aitor dezagun geure fede sinismena. Sinisten dut jainkoa eta algustidun zerulurren egilea. Sinisten dut haren seme bakarra Jesukristo gure jauna. Espiritu Santuaren egite sortu eta Maria Virginia gandi jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta biratua izan zena. Infernotara jetxi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara jetxo. Eskuinaldean jarriri dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorreko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Zenideok egiogun otoitz jaunari eta eskadezaigun uste osoz salbamena. Eliza poza handiz bizidadin beti eta itxaropen oso zinez desan jauna gertu duela. Eskadezaiogun jaunari. Para que lleguemos a una paz verdadera, siguiendo un camino de misericordia, perdón y reconciliación. Eskadezaiogun jaunari. Jaunak bere etorreraz bihotz hautsiak sendo ditzan eta belaun makurtuak sendotu. Eskadezaiogun jaunari.
los enfermos, los marginados, los ancianos y los necesitados, para que en su lento caminar encuentren en nosotros la ayuda necesaria para llegar hasta Dios. Roguemos al Señor. Hau dana eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Bigun zaitzatela jauna geure otoitzek eta eskaintza palauek, eta geure aldetik merezimendurik ez dugunez gero, lagun dezaigula zeure errukiak, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zorekin, gura bihotzak, ezkerra jangoeko gure jaunari, egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Nonai eta beti guk zuri eskerrak amatea jauna eta guzti santu, jainkoal guztidun beti ere korri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera dugu profeta guztien aintzinatik adierazia. Ama Virginak maitasun xamurrez, zabelean ekarria. Joanek etortzekoa zela ezana, baita etorria zela erakutsia ere. Berari esker pozizari gara eguberri misteriorako prestatzen. Otoitzean erne aurki gaitzan eta beraren gorezpenetan alai. Horregatik aingeru eta goia aingeruekin, ahalmen nagusitza eta zeruko talde guztiekin zeure intzari goratzarre hau, beti eta beti abesten diogu. Amen.
Santo eres en verdad, Señor, fuente de toda santidad. Por eso te pedimos que santifiques estos dones con la fusión de tu Espíritu, de manera que se conviertan para nosotros en el cuerpo y la sangre de Jesucristo nuestro Señor, el cual, cuando iba a ser entregado a su pasión, voluntariamente aceptada, tomó pan y, dándote gracias, lo partió y lo dio a sus discípulos, diciendo: Tomad y comed todos de él, porque esto es mi cuerpo, que será entregado por vosotros. Berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak manez, bere ikasleei eman zien esanez: Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oregarri. Hau da sinismenaren misterioa. Así pues, Padre, al celebrar ahora el memorial de la muerte y la resurrección de tu Hijo, te ofrecemos el pan de vida y el cáliz de salvación, y te damos gracias porque nos haces dignos de servirte en tu presencia. Te pedimos humildemente que el Espíritu Santo congregue la unidad a cuantos participamos del cuerpo y la sangre de Cristo. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure Eliza. Eramazu maitasun osora Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaerekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Oro bat izan gogoan jauna, eren egun mundu honetatik zuregana eraman dituzun Jose Ignacio Osa eta Iker Urain zeure zerbitzariak. Heriotzan zeure semearekin bat egin dutenez gero, pizturen ere berarekin bat izan daitezela. Eraberean izan gogoan jauna pizte gutxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur horitzen ditugun Antxon, Guadalupe, Miren, Maritxu, Retola Zaloidin familian hildako zenide guztiek, Jose eta Rosario, Gorostola Urbi eta familian hildako zenide guztiek, Jose Mari eta familian hildako zenide guztiek, Pedro eta Maria, Jose Ignacio Taño, Azkue familian hildako zenide guztiek, Jeregi familian hildako zenide guztiek, Iñaki, Jeregi eta Zendian hildako zenide guztiek. Eta hildako guztiak ere harritza zuzur horpegeren argitan. Errukizak izkiguarren gu guztiok betiko bizi eritxe ezagun, Jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gortzagun Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aital guztidun horri, Espiritu Santuarekin bategan, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztieta. Amen, amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta zezagun. Gure aita, Amen.
Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pakia gurugunotan, zure errukiari esker bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zurinaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorreko den zai gaudela. Señor Jesucristo, que dijiste a tus apóstoles, la paz os dejo, mi paz os doy, no tengas en cuenta nuestros pecados, sino la fe de tu Iglesia, y conforme a tu palabra, concede la paz y la unidad. Tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Jaunaren pakea beti zurekin. Emaiozue pakea elkarri. Hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontxua jaunaren maira deituak. Jauna, ez nahi zinor, zuen eretxean zartzen. Baina zazuiz bat eta zendatuko nez.
Justicia tua será en Jesús, Jesús nos justicia tua en Jesús. Dios haremos Egin dezagun, otoitz. Eukaristi espiritu janari honek azerik, otoitz egiten dizugu jauna, erakutxe zaiguzu sakramentu honetan parte hartu dugun hoi, lurreko gauzak zentzuz erabiltzen eta zeruk ondasunak maitatzen. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin. Eta bedinkatzaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santoak. Amen. Zoazte jaunaren pakeran. Eskerrik asko etorri zaten guztioi, zaindu zaitezte eta igande eder bat izan dezazuela.